Bai? Bale. Atzaldeon. Bueno, atzaldeon danoi. Gaur hasiko gara zoritxarrez minutu bateko isilunea egingo dugu aste honetan Iruñan eraildako emakumearen izenean edo emakumearen omenez, eta gero arratsaldeko 6:30 mugimendu feministak deitutako ekitaldira bilduko gara, bukatu artien eta jarrituko dugu plenuaz, elkarreratzea bukatzen danean, gure konpromesuei jarraiki, bai azarako 25 egin gauen adierazpen instituzionalaren baitan, eta gure konpromisuaren adierazle azkenengo erailketaren aurrian, bai? Orduan, lehenik eta behin hasiko gara lehenengoko puntuekin, eta gero rezeso hori egingo dugu hitz batzuen ostien. Bale, hasten gara. Lehenengoko isilunea egingo dugu, jarriko dugu, kontatuko duzu zumeze esana? Bale, isilune bat egingo dugu eraildako emakumearen eta bere familiaren eta lagunen alde. Eskerrik asko dan. Lehengoko puntuarekin hasiko gara. 2026ko martxoaren 12ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Eta bigarren puntu bezala, udal autobus garraio zerbitzuaren kontratua luzatzeko proposamena. 2021ko uztailaren 13an, Arrasateko udalak eta Avanza Urbanos de Euskadi enpresak Arrasaten bus bidez bidaiarien hiri garraioko zerbitzu publikoa emateko kontratua sinatu zuten, 5 urteko iraupenarekin, 2021ko uztailaren 19tik kontatzen hasita. Beraz, kontratua 2026ko uztailaren 18an helduko da bere epemugara. Kontratua ez da luzagarria, baina kontratuak bai ahalbideratzen duela, bere luzapena interes publikoko arrazoiak tartean badaude, gehienez 9 hilabetez eta kontratuaren baldintzak mantenduta. Arrasateko udalak hasita dauka kontratu berria arautuko duten oinarrien idazketa. Horiek horrela, auzoen eta OZM-ren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Interes publikoa duen hiri garraio zerbitzu publikoa luzatzea orain arteko baldintza berdinetan, 2021ko uztailaren 13an sinatutako kontratuaren arabera. Berria sinatu arte, gehienez 9 hilabetez. Behin, oraingo kontratua amaitzen denetik kontatzen hasita. 2. Akordioaren berri ematea Avanza Urbanos de Euskadi enpresari. Hitzartzeak. Joana Sánchez. Haupa, atzaldeon guztioi. Gu ados gaude luzapenarekin, baina bitartean eskatzen dugu pleguak eta ateratzen joatia. Hori da, eskerrik asko. Oso ondo, eskerrik asko. Ander Garai? Bai, atzaldeon danoi. Ezoizko luzapen honekin ados gaz, bai eskua boskatuko dugu, ulertzen dugulako ezin dugula herrixan autobus zerbitzu barik itxi, eta baitza koherentzia bat mantentzeko bere garaian batzar nagusitan Debagoienako autobus zerbitzuaren prorrogan gainean eukigauen kriterio berdinagatik, ez? Zerbitzu berria ondo definitzeko denbora eukitzeko, eta bien bitartean izteko zerbitzu gabez. Aipatzen dut batzar nagusitako prorrogana, ze bai EH Bilduk eta baita Podemosek
ez prorrogatzeko eskaera inzauien momentuan Gipuzkoako batzar nagusietan. Gipuzkoako aldundiak abantzakin zaukon kontratua Debagoienako eta kapitalekin lotzeko kontratuaren gainekoa ez prorrogatzeko eskaera. Kasu hortan bebai amaitzera zoien, kasu hortan bebai prozesua martxan jarri bizauien berrizteko, linea berriak ateratzeko, hobekuntzak mantentzeko, eta hor Podemos eta Bildu oposizioan zauzienez, ez prorrogatzeko eskatu zinuten, ez? Hemen berri situazioa berdina da, bukatzera doie kontratua, behar da denbora bat plegu berriak ateratzeko, han pasatan zan berdin, baina Bildu eta Podemos hemen gobernuan zauzienez, proposatzen duzue prorrogatzia. Hemen oposizioan eskatzen duzue ez prorrogatzeko, eta hemen kasu berdinean eskatzen duzue prorrogatzeko. Koherentzia falta bat. Gu batzar nagusizetan eukigauen kriterio berdina aplikatuko dugu, eta hemen alde boskatuko dugu, uste dugu lako dala zerbitzu bat garrantzitsua, ondo definitu bidan zerbitzu bat dalako, bere denborak beharko dauelako, eta esan dauen moduan diktamenian, kontratuan agertzen ez badabe prorroga hau, legeak bai mintzen dau, interes berezikoa bada zerbitzua eta zerbitzu gabe existeko, ez? Baina bai nahi dozalatu bi alderdizien jokua, ez? Aldundiari gauza batin eta hemen guztiz kontrakua proposatzia, ez? Oposizioan gauza batin eta gobernuan zazienean guztiz kontrakua itxia, ez? Eta horre diez legealdi hontan eman diezen bi situazio, bi administrazio ezberdinetan, Arrasateko udaletxean alde batetik eta Gipuzkoako batzar nagusietan beste alde batetik kriterio ezberdin batekin planteatzia. Baina badaukogu adibideak bai Arrasaten bertan alderdi berdinak oposizioan egon, ero gobernuan egon kriterio ezberdina aplikatzia. Eta 2023ko aurre kanpainan, maiatzian, autobus bat errezan, Arrasaten, eta Podemosek, kasu honetan bere bozera maian perfila erabiliz, ultraeskuinak itzen dauen moduan, erabilera politiko lamentable bat inda, sare sozialetan ondorengo mezua zabaltzen dau. Autobusa erretzen dan argazki bat jartzen dau, eta esaten dau, literalki irakurtzen dut, gaztelera zauen, y gracias al PNV y PSOE, otros 4 años nos quedan de contrato con la empresa Avanza. ¿Cuántos autobuses más se tienen que arder? Guk kriterio berdina aplikatzen bagauen gaur esan, alko gauen, que gracias a Podemos nos quedan 9 meses más de contrato con Avanza. Osea, zierako kontratuan, beratzi hilabete hauek, esasen kontemplauta. Guzti honekin agerian jarri nahi dut, bai Bildu bai Podemosen modus operandia, ez? Oposizioan zauzienean gauza bat erabiltzen duzue gobernua jipoitzeko, baina gero gobernuan zazienean esan dako guztia ez duzue aplikatzen eta azkenean berdin eitzen duzue. Hasieran esan duten moduan gaur onartzen dugu ezoizko prorroga bat, eta ezoizkoa izaten da, ohikoa ez dana. Baina sensazioa daukogu, gobernu honentzako ohiko bilakatzen da bilela horrelako luzapenak. Eta esplikatzen az, ze bere garaian pleno honetara ekarri izan bebai garbik eta kontratuaren ezoizko luzapen bat, ja horritzegin gauen. Gero esan onartu, baina baitza proposatu zan prebentzio zerbitzuaren ezoizko luzapen bat, oin autobus zerbitzuaren ezoizko luzapen bat proposatzen bada, eta badaz datozen hilabetietan amaitzen dien kontratu asko, ez dakit zenbat etorriko diezen ezoizko luzapen horiekin bebai. Sensazioa daukot azkena ez dela izango, ez? Eta hori izan izen biko lan. Lo que es excepcional, es excepcional. Ezin dugu norma baten bilakatu. Duan, hasieran esan duten guretzat garrantzitsua dela definitutako zerbitzua izatia, ondo definiruta, zerbitzu ona, autobus zerbitzu garrantzitsua dalako, eta horretarako denbora bat bihar da, eta horregaitzik luzapen hau onartzen dugu, baina espero doigun legealdiko azkenengo ezoizko luzapen izatia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eba Buin.
Bai, bueno, badakigu, Ander, zuk ere batzar nagusietan zaudela, baina guk ez, beraz ez daukagu zuk daukasun informazio guztia, beraz joku zikina iruditzen zait, bi administrazioetan egiten dena alderatzea eta Arrasateko osoko bilkurara ekartzea, guk ez daukagunean hainbeste informazio zu bezala, ez? Más que nada ezin garelako defendatu. Eta Arrasateko kasuan hemen bai defendatu naitek eta desberdintasunak daude, luzapen honetan kontratuaren barruan dagoelako, eta zuk aipatu duzuna ez. Eta hemen azaldu den bezala interes publikoko arrazoiak tartean eta kontratu berria eta oinarrien idazketa egiten den bitartean. Besterik ez. Eskerrik asko, Eba. Kepa Urteaga. Atzaldeon. Bueno, pleguak Joanari erantzunez, pleguak badakizue lanketan gabiltzala, batzordean hainbatetan esan dizuegu, gabiltzala, eta horretan gabiltz, eta eskerrak aldeko bozkarrengatik. Eta, bueno, Ander, pizkatxo bat, zuk esan duzunari jarraiki eta aurreko legealdixetan be zuen bozera maileak hemen askotan esan duenaren harira, hemen gatoz Arrasateko gaietaz eztabaidatzea, eta nik zehazki batzar nagusietan ze kontratu mota dagoen Avanza Urbanosekin, ez dakit. Bueno, Avanza Urbanos eta beste hainbat, porque ez da bakarrik Avanza Urbanos lurralde busen barruan. Baina, ez dakit zehazki ze terminoetan dagoen, badakit zehazki ze terminoetan dagoen guk daukogun kontratua Avanzarekin eta autobus zerbitzuarekin. Ebak ondo esan dagoen moduan, kontratuaren barruan dago luzapen hau. 9 hilabetera arte, hor diktamenak oso ondo esan dago, eta ebak berdina esan dizue. Urrengoko lizitazioa atera arte. Ez dauko lasetan 9 hilabetetakoa izan behar. Eta hori ere esan genuen gure batzordean. Baina pizkatxo bat memoria eginez eta egiari zor, porque azkenian egiari zor dotza udana, autobus zerbitzuaren kontratu luzatze hau da orain arteko kontratuan dagoen, legean dagoen klausula bat aplikatzea da, ez da gixau. Baina eskatzen dozuenaren harira, iazko urte osoan zehar, hasi ginen urtarrilean, naiz eta abenduan Ingartek enpresak aurkeztu zigun proposamen bat zerbitzu berria diseinatzeko, 25. urtarrietik daramagu zerbitzu berria diseinatzen. Zerbitzu berria, oin lizitaziora atera egin behar dana. Eta eman ditugun pauso danak esan dizkizuegu, gabiltzala, diseinu berriak egiten, zerbitzua hobetzeko lanian. Atzo bertan Ingartek enpresak aurkeztu zigun bere azkenengo lana, eta horren gainean lana egiteko da. Bueno, azkenengoa definitiboa dana, ze aurretik hainbat eta hainbat aurkeztu ditu, eta gure irizpideak eta gure teknikarien irizpideak bertan txertatu egin dira. Hau danaz izan, inkestak eginez, bai herritar guztiei eta bai erabiltzaileei, bai publikoak egin ziala bere egunean, eta jendeak erantzun egin dituen inkesta horiek erabiliz. Eta diseinu horietan oinarrituta, lizitazio prozesuan gabiltza azken hilabetetan, lizitazio berria prestatzen gabiltza. Honekin paraleloan, esan beharra dago, jaso genuela udaletxe honetan sartu ginean, autobus zerbitzu negargarri bat esango ez. Eta uste dut guztiok ados gaudela, ze azkenengo aurreko legealdian bukaerian gehien bat, hemen eztabaidak kasi egunerokoak zian, Avanzak ematen zigun zerbitzuari begira, ez baldin mana oso oker, ez dakizen batetan eskatu genizuen oposiziotik Mercedes hasteko Avanzaren kontratu hori eteteko bidea, isunekin hastea, hainbat eta hainbatetan
egon ginen horrei bueltaka. Eta ez baldimana oso oker, gure batzordean, alderdi sozialista zegoela buruan, baina denok geundela batzorde horretan, danok ados geunden ontxe bertan esaten nabilen horrekin. Eta alderdi sozialistak ere, bere pausuak eman zitun, baina legealdia bukatu zen, eta etzan aurrera jarraitzu. Egoera desegokian zeuden autobusak erabiltzen zian, eta egoera desegokian esan nahi dut, erretako autobusa. Zegero zoritxarrez beste bi autobus lurperatu egin zian, baina hori zoritxarra izan zen, eta hori ez da oinorren eskuetan, eta hori ez dut erabili behar zuen kontrako arma bat moduan. Baina erre egin zen autobusaren arira, agerikoa zen, erabiltzaien ehundaka kexa zeuden baseko kexa zerbitzuan, zuek kudeatzen zinuten zerbitzu hori, eta erre egin zen, eta inorrek ez zuen ezer ez esan. Zer ekarri zuen horrek? Hori ekarri zuena baino gehiago, zer erakusten du? Lehenik eta behin, prebizio falta izugarria egon zala. Ze aurreko kontratua lizitazioa berriro 5 urterako luzatu, berritu inzanean, pentsatzea, garai hartan, 8 urte zeuzkaten autobusak, 13 urtera arte iraungoko zutela, nik uste dut atrebentzia nahiko haundia zala. Naiz eta abantzako jendeak esaten zuen autobus horiek aguantauko zutela. Errealitateak esan digu nola bukatu dugun, nola bukatzen gabiltzan 5 urtetako kontratu hori. Guk uste dugu prebizio falta izugarria dagoela eta gestio txarraren erakuslea, uste dut erakuslerik agerikoago horik ez dagoela udaletxe honetan eraman dien kontratuetan. Nik uste dut sartu ginenetik euki ditugula, ez dakit zenbat, isun jarri dizkigun 10 eta 40 isun jarri dizkigula abantzari, lehen eskatzen genuelako hori izala bidea abantzari eteteko kontratua. Ze etetea eskatzen genuen, danok, bai Podemosek eta bai guk, zerbitzuan egargarria zalako. Eta hori izan eskatzen genuena. Sartu ginean udaletxera, kontratuak ikusita nola zeuden, gure partetik egin genuena izan zen, arazoa hobatu eta 2 urte pasau ditugu milaka euro gastatuz autobusak alokatzen, zerbitzua eman ahal izateko. Alokatzen, Alokatzen esan nahi dago, dirua gastatu dugula. Autobusak egunero ekartzen enpresa pribatuetatik, 1000 eta piku autobus bakoitza eguneko, fakturatu gabe, porque autobus horietan ezin da fakturatu, eta bidaiari kopurua egunetik egunera jetxiz. Zerbitzu kaskarra emanez, eta guk herritarrari eskaini bardo tzauna, eskaini gabe. 2 urte pasatu ditugu, 100 eta 100 kexa jasaten. Danak jasaten ditugu kexak, imaginatzen dozuei bebaik, jendeak kalian esango zizuela autobusa etzegola ondo, batzordeetan esan dezue, orduan, ez da, batzordean berbaindan ezerrez ez nabil esaten, danok dakizue zer gertatu dan. Honek, fakturazioan eta erabiltzaile kopuruan esan dudan, eragin handia izan dau, pasau ginen 80.000 bidaiari soilik eukitzera urteko zerbitzuan. Eta, horretaz aparte, dirutan, jendea ordaindu gabe sartzen zen autobusera, ez zauelako makina baliadodolarik, orduan, esango didazu, ez? Zenolako eragina dauken kontratuan bertan dagoen gero konpensazio sistemari begiratuta. Baina paraleloki, udaletxe honetara sartu ginen lehenengo egunetik, abantzarekin negoziazio prozesu batetan sartu ginen. Eta prozesu oso gogor batetan sartu ginen. Isunak jarriz, zerbitzua exigituz, kontratua etetzeko mehatxu edo advertentzia hori maigainean egunero jarriz,
Eta horren negoziaketa hoien eta hartu eman gogor hoien ostian 2024ko irailean Avanza enpresak autobus berri bat jarri zuen erretako hori ordezkatzeko. Erregin zen autobus hori, limbo batetan zegoena, Arrasateko udaleko gobernuak eta langileek lortu zuten Avanza enpresak ordezkatzia. Gure esaten dut, herriaren autobus bihurtzen dana, ez dala Avanzarena, herriarena dana. Hori eta gero, 2025 urtean zehar, Avanza enpresak ikusita, ekarri zuen autobus berri honek ematen zuen zerbitzua, gehi, kanpotik ekartzen zituen guzti horiek, zenbakiak ez dutela ematen, porque zenbakiak ezin dute eman, kanpotik ekartzen baldin badituzu alokatuta autobusak egunero, zenbakiak ezin dute eman kontratu baten barruan. Avanza enpresak erabaki zuen bere kabuz beste 3 autobus berri jartzea, ordezkatzea. Ze isunak egunero jarraitzen zuten. Eta 2025ko azaroan beste 3 autobus berri sartu zian zerbitzuan, momentu horretatik aurrera desagertu zian alokatutako autobusak, eta zerbitzuaren 4 autobusekin eguneroko zerbitzua ematen hasi zen. Eta hau guztia hau eta gero, normaltasunera bueltatu eta gero, eta gutxi gora bera 6 hilabete pasatu dien honetan, datuak esaten digute bidaiari kopurua pandemia aurreko zenbakietara bueltatu dela. Gutxi gora bera 170.000 bidaiari urteko, 170.000, pandemia baino lehenago ezian ematen zenbaki hauek. Eta zan zerbitzu kaskarra zegoelako, eta zerbitzu desegokia ematen zalako herri honetan. Eta hau dena, noski, gobernuaren gestio eta negoziaketa honaz aparte, udal langileen lan paregabeari esker izan da. Eta eskerrik beroenak eman nahi dizkiot Osmako zerbitzuari guzti honegatik. Orduen, autobus zerbitzua, zu bota dozu, batzar nagusietan, ez dakit ze zerbitzu mota dauko zuen kontratatuta diputazioan Avanzarekin. Ni dakit ze zerbitzu mota geneukan Arrasaten, eta gaur egun ze zerbitzu mota daukogun. Eta zorionez, gauetik egunera pasada. Eta hori daukotezatik. Eskerrik asko. Egin behar dugu ointxe erdezua zetik suposatzen dut Andersuk itzaskatuko dozula, eta lusatuko zarela apur bat orduen tau eta irudienez, geldituko gara elkarreratzera bukatu arte, orduan jarraituko dugu plenuakin, bai. Esan bezala geldituko dugu gaurko plenua, aste honetan Iruñan egondako erailketa matxistaren kontrako agerraldi bat edo, jarrera egiteaz, eta gero sartuko gara zazpiretan jarraituko dugu, indar zuritza emangotu zuzenien, bale? Hori.
Bueno. Bueno, berriz hartuko hau osoko bilkurari, geratu gara udal autobus garraio zerbitzuaren kontratua luzatzeko proposamenaren debatean, eta dagokixo oinartzia hitza EAJ-ko PNV-ko Ander Garaiari. Bai, eskerrik asko. Ziko naz ordenian lehenengo ebari, nik karri duten informazioa dana publikoa da. Tana, Daukotzu, batzordean oiz izen zan, zer komentau zan, dana da publikoa. De hecho, zuek bi ordezkari daukotzue, eta egon zien bebai pleno hortan orduan daukogula jolas notela bentajakinez. Zan nahi badozu, daukotzu informazioaren euneko ikusial izeteko. Eta arrasaten kontratuan barruan dauela luzapena ez, de hecho, eski jarritzen dau. Da, ezoizko luzapen bat. Legezkoa, legia betetzen dau, jartzen dau inaldala bederatzi hilabetekoa, baina kontratua zan 5 urtetakoa. No cabía prórroga después de 5 años. Esan duzu bukaeran, luzapen hau zauela kontratuaren barruan ez. Gero kepak esan dauenaren arira, esan duzu, ez dakitzula batzar nagusitan eta aldundian ze kontratu da zen, eskatu zinuten etetia, zuek. Zuek, ez EH Bilduk batzar nagusietan zuek, Arrasateko alkatiak, exactamente, de hecho, gure bozue, web horrixan, Arrasateko udaletxeko web horrixan dau notizia, eskatzen dozuenian kontratu hau, esan dozula, ez daukotzula idearipez ze kontratu dan, etetia eskatu zinutela. Duan, ero dakitzu kontratua zeren gainean dan, ero bestela eskatu dozu etetia ideiarik ez daukotzun kontratu baten gainean. Esplikau dozu gero, kontratua eteteko bidea azteko eskatzen zala aurreko legealdian bai, de hecho martxan jarri zan, danokadoz gazen, eta martxan jarri zan, eta gainera esan dozu ez, legealdia amaitu zan, eta ezin izan zan aurrera jarraitzu, bai, zuek aukera zeukutzuen aurrera jarraitzeko, eta beste bide bat hartu zinuten. Aurreko legealdian kontratu honen gainean izunak jarri ziren izunak bilerak abanzarekin inzien. Abanzari esan jakon kontratua eteteko ideia zauela, bai, eta gainera esan jakon etetia euren inkumplimentu gaitxik, deklarando los culpables, berriz ez aurkeztu alizeteko kontratura. Orduan, prozesua izan bukatu alzan, pasau diez 3 urte ordudanik, eta aukera egon da. Eta kontratuaren gainean, berria, guk zan dugu, onartzen dugula luzapena, ze kontratua bida alik eta egokizena. Kontratu hori izen bida alik eta onena, orduan, prorroga luzatzaren alde gaz, nik esan dutena zuek ezin etera egon kasu berdinean aldundian alde, aurka zauziela. Hemen alde, baina aurka, hori da mai gaineratu dutena. Eta esan dutena, garrantzitsua pentsatzen jaku, kontratu alik eta honena izetia. Etorriko da batzordera, zein dain zuen proposamena kontratu berriarekiko, eta ulertzen dut, landuko dala batzordean bertan, guk proposamenak egin ahal izeteko. Eta ordura arte kontratua luzatzen da, ez geratzeko zerbitzu gabe. Horrekin, ados gaz. Baina, esaten duzuenean, ez dakitzuela, zeren gainean hitz egiten zabizien eta, hau, 2004ko abenduko plenuan izen zan, publikoa da, informazioa publikoa da, eta hemen gazen 21-etatik 2 hangazen, ni, eta Maiderbe baian zauen. Orduan, ulertzen dut, honen gaineko informazioa, basauela bertan gontzalako bai, ni egon nintzen moduan, eta bestela web horri izan dago informazio guztiza, aktak, proposamenak, bakoitzaren posizioa. Ados gaz, poskatuko dugu alde, baina gure nagoen mai gaineratu, bai egon diezela kontraesanak zuen aldetik. Eskerrik asko. Bai, itxoine, por alusiones, ez pagatzu importa. Kepak esan dau berak ez dakixela ze kontratu dan, nik noski dakitzetela ze kontratu dan, ezak efektibamente abangazen bisok. Eta guk bere momentuan noin 2 urte esan gauen, aldundian
kontratua etetzeko lizitazioa atara bizan. Gaur-gaurkoz badakigu, zuen gobernuak, diputazioko gobernuak zan da, Debaga Bailarako lizitazioa ez dela arterako, 4 urte eukidozue. 9 hilabeteko prorroga baten aurrian, 4 urte, eta argi dau, eta esan duzku oso argi Tolosakoa gurea baino aurrerago joango dela. Orduan, Bailara bakarra, trena ez dauken Bailara bakarra, eta daukogun zerbitzua ikusita, eta hobekuntzak badauzkagu, eta harremanak diputadeiakin onak die, eta hor lantzen ari gara, ondion 3 urtetan lantzen ari gara, eta badauzkogu aurrera paso batzuk, baina gaur-gaurkuz esan duzku lizitazioa ez dela atarako. Orduan, kontrakotasunik ez dakit dauen, ze guk lizitazio hori aterako dugu, Aldundiak ez. Kepa, urtea, atxoin, Eba boin lehenengo. Bai, bueno, nik adieraztea guk ez gaudela batzar nagusietako ez batzorde, ez pleno, ez organo desberdinetan, eta zuk bai. Eta honekin bakarrik ja informazio gehiago daukazu. Zuzara hemen bakarra bi instituzioetan zaudena, eta naiz eta informazioa publiko izan, informazio gehiago daukazu besteak baino. Eta hori ez zaiti iruditzen bidezkoa. Besterik ez. Kepa Urteaga. Gai bat bakarrik diktamena irakurri baldin moduzut, imaginatzen dut baietz, lehenengoko puntuan, puntuan esaten dago, baina kontratuak bai ahalbideratzen du bere luzapena interes publikoko arrazoiak tartean badaude, gehienez 9 hilabetez, eta kontratuaren baldintzak mantenduta. Osea, kontratuaren barruan dago egitea. Eta detaile bat bakarrik, eta ez luzatzeagatik, jaso genuen zerbitzua, eta gaur egun dauen zerbitzu ona. Suspenso batetan zegoena, eta gaur egun ongi plus batekin dagoena. Eta espero dugu, eta horrela izango da, etorkizunean, zerbitzu hobeago bat eukiko dugula. Hori da, esateko dugun bakarra. Bitartian, nahi dozun dana, baina gobernu honek lortu dau, zerbitzua ganorazkoa eta ona izatea. Ander Garai. Irakurri dozu diktamenan zati bat, nik erderaz dauko diktamena irakurrikote, falta jatzun zatia. Si bien la duración regular no es prorrogable según el contrato, este sí permite su prórroga, por razones de orduan. Kontratuan bertan ez da jasotzen luzapena. Beste gauza bada, ahalbidetzen dauela, baina kontratua esan 5 urtetarako prorroga hau da extraordinario. Eta esan duten moduan, es una prórroga extraordinaria, y lo extraordinario es extraordinario. Eta sensazioa daukot, udalontan, azkenengo urtietan, lo extraordinario se está convirtiendo en ordinario. Espero daigula azken izetia. Hori izan da, hasieran esan duten moduan, EAJak alde bozkatuko da. Bozkatzera pasatuko gara. Udal autobus garraio zerbitzuaren kontratua luzatzeko proposamenaren alde? 20 baiezko. Aho batez. 2025ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. 4. puntua. Epe luzeko kreditu eragiketa bat, banku maileguko kontratu baten bidez, kontratatzeko espedientia eta lehiaketa agindu behar duten agiriak onartzeko proposamena. 2026ko aurrekontutik eratorritako ondorengo proiektuak finantzatzeko epe luzerako kreditu eragiketa kontratatu behar da. Guztira, 26 milioi eta 40.000 euro. Iturripe berria, 31 milioi eta 400.000 euro. Udal ondarerako erosketak, 3 milioi eta 50.000 euro. San Juan taldeko berrurbanizazio lanak, 1.790.000 euro. Dagokion sarrera partida aurrekontuan aurreikusita dago, 28.427.404,49 euro. Proposatzen den eragiketak ondorengo ezaugarriak izango lituzke. Gabezia epea 3 urte, amortizazio epea 17 urte, epea guztira 20 urte, xedapen epea 3 urte, batez besteko epea 121,5 hilabete. Udalak eskaini ahalko lukeen gehienezko prezioa Euribor 3 hilabete, 1,145 izango litzateke. Kreditu eragiketaren gainerako baldintzen artean disposizio epea daukagu. Kontuan izanik udalak 30 hilabetetan aurreikusten duela maileguarekin finantzatuko den proiektu nagusiaren obra bukatzea, 3 urteko disposizio epea adostea proposatzen da.
Horiek horrela, Ogasun Batzordeak honako proposatzen du. 1. Onartzea epe luzerako kreditu eragiketa kontratatzeko espedientea, prozedura ireki bidez, bai eta kontratua agintzeko klausulen agiria. 2. Alkatearegan eskuordetzea kontratuaren baitan gerta daitezkeen akatzak, aldaketak edo errekimenduak egin edo erabakitzeko eskumena. 3. Irekitzea esleipen prozedura. Zartzeak. Bale, Joseba Espeleta, Aritz eta Ander. Zaldeon. Handak azaldu dabe moduan, ona gaur ekartzen dugu mailegu bate kontratatzeko oinarrien onarpenerako proposamena. Oinarri aurrekontu mailegu honen helburua da gure gobernu planian jasotako 3 egitasmo haundi finanziatzeko helburuarekin. Eta daie Iturripe berriarena, La Merced erekinarena eta Grupo San Juaneko berurbanizazioako obrarena. Kontestuan jartzeko maileguaren kontu hau, 2005ko abenduaren 19ko udalbatza osuak, 2006ko aurrekontuak onartu zituen, udalean ordezkaritza duten 4 alderdietatik 3 alderdiren babesarekin eta bakarraren aurkakotasunarekin. Esan gauen orduan, 2006ko ekitaldirako aurrekontua, azken urtietan izan dugun proiektu uzartena dela zalantzarik gabe. 2006ko aurrekontua gure udalerriaren etorkizuna eraldatzeko borondatez sortutako proiektu baten isla zala. Udal gobernu honek ardura hartu zauenean, programa argi, konprometitu eta realista batekin egin zuen. Gure agintaldiko gobernu plana gauzatzen ari gara, berme juridiko tekniko guztiekin, ziurtasun guztiekin, abentura barik eta lasaitasun guztiarekin. Esan genuen eta hitzeman genuen gobernu plana gauzatzera gindoa zela eta horretarako onartu genituen 26ko aurrekontuak. Gobernu plana esan promesa bilduma bat, baizik eta gure udalerriko bizikalitatea hobetzeko, zerbitzu publikoak indartzeko, jarduera ekonomikoa sustatzeko eta hiri jasangarriago, inklusiboago eta modernoago bat eraikitzeko bide horri zehatza. Ordutik ona etengabe aritu gara lanean. Zehaztasunez planifikatzen, udal teknikariekin, sail desberdinetekin eta gizarte eragileekin elkarlanean, proposamen horriek proiektu erreal bideragarri eta jasangarritan bihurtzeko. Horrela, lehenengo gobernu plana onartu genuen. Ondoren etorri ziren hirigintzeko urratsak eta eremuaren jabetzaren eskuratzea. Eta orain dator finanziazioa inbertsio estrategiko hau egikaritzeko. Lan planifikatzaile eta diseinu prozesu luze baten ondoren, orain gauzatzeko garaia iritsi da. Badakigu gobernu plana gauzatzeko zorpetzea beharrezkoa izango dela, udalak mailegu bat eskatu behar du aurrikasteko inbertsioen zati bat finanziatzeko. Erabaki hori ez da arinkeria sartu, baizik eta arduraz eta konbentzimenduz. Azteko eta ongizatean inbertitzeko zorpetzea bidezkoa eta berreazkoa dela uste dugu. Zorra, testuinguru honetan, ez da sama bat, baizik eta aurrikoia biderako tresna bat. Udala ez dago tributuekin jasotako baliabideak pilatzeko. Baliabide horiek herritarren zerbitzura jartzeko baizik. Gobernuan gaudenetik urtero ordenantza fiskalak KPI-rekin igo ditugu eta arrastearen esfortzuarekin beste batzuk gobernatzen zutenen baino 2,2 milioi euro gehiago dauzkagu. Egitate bat da. Eta horregatik eskatu beharreko mailegua txikiago izango da. Igo izan ez bagenitu, gure tributuak, eskatu beharreko mailegua handiago izan beharko litzateke, bai edo bai, eta hori da kudeaketa ona. Guk igotzen genituen bitartean, gure tributuak, zenbatetan entzun behar izan dugu igoera ez zela beharrezkoa. Udalearen egoera ekonomikoak ez zuela igoera justifikatzen, ba hor dago, justifikatuta. Igoera horriek barik eskatu beharreko mailegua handiago izan beharko litzateke. Gobernu planian jasotako proiektuak gure agintaldiaren barruan alde neurean gauzatzera goaz, ardurarekin eta lasaitasunetik. Berme juridiko eta tekniko guztiak dituen mailegu honen bidez besteak beste. Hori bai, esan behar dugu baita ere, guri baino gehiago, inori ez diola minan diorek emango marrazo finantzieroei jaten ematea. Hori horrela,
2026ko aurrekontutik eratorritako proiektuak finanziatzeko epe luzerako kreditu eragiketa kontratatu behar da. Mailegu bat, guztira, 36.040.000 eurokoa. Maileguaren baldintzen artean, disposizio epea dago. Epe horretan, udalak, aurre egin beharreko obligazioen arabera, kontratatutako maileguaren zenbateko partzialak erabiliko ditu, eta soilik erabilitako maileguaren zatiaren arabera ordainduko ditu interesak. Importantea dau barneratzea. Soilik erabilitako maileguaren zatiaren arabera ordainduko ditu interesak. Kontuan izandik 30 hilabetetan aurrikusten dela maileguarekin finantziatuko den proiektu negozioaren obra bukatzea, hau da, Iturripe berriaren obra, 3 urteko disposizio epea jaso da. Hau da, mailegua esleitzeko oinarriak prestatu dira koste finantzieroak ahal den neurrian murrizteko eta finantziazio bide hau soilik beharren arabera erabiltzeko. 2026ko aurrekontuak onartu ez zituen alderdi bakarrari aukera luzatzen diot bere bakardadean geratu beharrean beste guztiokin batekin dezala. 2026ko aurrekontuaren onarpenarekin beste fase batera igaro ginen eta orain berriro ere bakarrik ez dadila gera eta babes dezala Iturripe berria ereki ahal izateko nahita nahizkoa den mailegua esleitzeko oinarriak. Bukatu dut. Eskerrik asko. Aritz Murua. Arratsaldeon guztioi. Esta propuesta de financiación del nuevo polideportivo de Iturripe está relacionada con los ingresos que necesita el ayuntamiento para ejecutar los proyectos políticos. Nosotros creemos que estos proyectos son prioritarios, como por ejemplo la compra de la Merced, ejecutar el ascensor de Gorostiza, el proyecto de reurbanización de Udala, la reurbanización del Grupo de San Juan y el bypass, reparación de la tubería que se rompió la pasada legislatura y, por supuesto, la ejecución del nuevo polideportivo de Iturripe. Para hacer frente a todas estas inversiones, el equipo de gobierno propone la financiación de la Merced, Gorostiza, Udala, el bypass con el dinero sobrante de la ejecución del presupuesto del 2025. El Grupo Municipal Socialista está de acuerdo con esta propuesta, ya que consideramos imprescindible realizar la Merced, Gorostiza, Udala y bypass, que son necesarias para la vida cotidiana y para garantizar el buen funcionamiento y su seguridad. Que no nos pase como en Santander, con la pasarela de Santander, que se ha llevado vidas por delante por no garantizar el buen funcionamiento y no realizar un adecuado mantenimiento. ¿Qué pasaría si se volviese a romper la tubería de la entrada de agua de Mondragón? Primero, las molestias a los ciudadanos por falta de agua. Segundo, se perdieron muchos litros por la fuga del agua, más el costo del arreglo de la tubería, bypass. Sin olvidar que la reparación actual es provisional y que requiere una reparación definitiva. Esto, a nuestro juicio, requiere una actuación inmediata. Que no nos pase como en Santander, que no se nos vuelva a romper la tubería de entrada de agua general al municipio, y así el resto de proyectos. Por tanto, para realizar todos estos proyectos, a nuestro juicio, se propone financiarlos con el dinero sobrante de la ejecución del presupuesto del 25. En cambio, para la financiación del polideportivo de Iturripe, gran infraestructura que requiere gran financiación y a largo plazo. Pensamos que se debe de recurrir a un crédito bancario con otras condiciones. Por todo ello, el Grupo Municipal Socialista votará a favor de esta propuesta. Eskerrik asko, Aritz. Ander Garai. Arratsaldeon berriro be. Igual izango gara talde bakarra, baina ez gara bakardadean geratuko. Arduratsuak garen talde bakarra izango gara, seguramente. Aurka bozkatuko dugu, jakina da, ez dugulako babesten gobernuaren finantza proposamena. Esplikatu duzu, ezpeleta datu batzuk, nik beste batzuk faltan bota ditut eta mai gaineratu behar ditut. 36 milioi eurotik gorako mailegu bat eskatu nahi da. Kasu honenian, bueltauko zan, 57 milioi 600.000 eurotik gora. Kontutan izan gabe, lehenengo 3 urtietan erabiliko zan diruaren interesak. Urrengo 17 urtetako amortizazioen arabera, 2.800.000 euro urtero, horrek esan nahi dau, 12 milioi euro inguru interesetan. Kasurik onenian. Eta kasurik txarrenian, 60 milioi, 500.000 euro, bueltau biharko diez. Hau dago, eta 4 milioi euro interesetan. Urtero, 3 milioi, 560.000
eurotik gora. Eta hau ez da nik asmatu duten datu bat, hau da txosten teknikoetan agertzen den informazioa. Honek Arrasateko udala ulertzen dugu ameldegi batera eramaten dagoela. Kiebrara eramateko bidean jartzen dau. Urtero, 2.800.000-tik 3.500.000 eurotara buelta ubiarko da 17 urtez. Eta ez dakigu zenbat zeskatzen danez, Euribor gehi 1,14, Euriborraren arabera egongo gara beti. Eta azkenengo hilabetetako tendentzia gorazkoa da. Eta zenbat geratuko jako inbertsioetarako. Zenbat bideratu halko dau udalak urrengo 20 urtietan inbertsioetara. Kukustu dugu udalak blokea hori dagoela mailegu honekin. Eta ze pasauko da ekonomiak geldialdi bat badauko, ero beranzko joera bat eukitzen badago 20 urte horreitan. Ze dirukin buelta hobi da mailegua. Kalkulatzen da udalaren gastua arrunta urrengo urtean 800.000 eurotan igoko dala. Eta hori kalkulatzen da, garraio publikoaren zerbitzuan igoera 500.000 eurokoa kalkulatzen dalako, lorezaintzako zerbitzuaren 400.000-tan, eta kiroldegiko ikastarona 1.000-tan 800.000. Baina hori gutxi ez, eta lehengo kapituloko gastuak bebai, pertsonal berria kontratatzeaz gain, lanpostuen balorazio bat egitea aurre ikusten da, eta horrek bebai eukiko dau bere igoera tokatzen dan urtean. Ez daukuku daturik zenbateko izango da. 2026ko aurre kontuan, badaz, plaza batzuk gehitu diezela eta aurre ikusitako kostuaren igoera izen da 257.000 eurotakoa. Eta badau 2026 eta 2027an postu gehiago sortzeko konpromisua ez. Eta horrek zuzeneko erangina eukiko dau aurrezki garbian, ala gero inbertsioetara bideratu ahalko gauen kantidadian, ez? Eta badau, txostenetan agertzen da, sarrera arruntak igotzeko gaitasuna gutxi dauko udalak, zerga asko ja topietan dauelako. Orduan, hori kontutan eukita, gastu arruntak gora ingo dauela, horra aurre ikusten da, 2025ko aurrezki garbia 5.400.000 euro, karo 5.400.000 euro, gastu arruntak gero gora inbidau, 1.000.000 eurotan, ja bajatzen da, gero gainera buelta hobi dugu 2.800.000 euro, 2.500.000 urtero, guk uste dugu inasumiblia dela, eramaten duzkula amildegi batera, ekonomiak espadau igotzen eta foru fondotik ezin badugu diru gehiago jaso, ze pasauko da? Temeridade bada, hau eskatzia. Udala blokeauko dau, proiektu estrategikoak blokeauko ditzu, zuen gobernu planian zazen proiektuak ezingo di aurrera eraman, ze, klaro, esan duzu ezpeleta, gobernu plana osatuko gauela, gobernu planian musakolako kiroldegi berria zauen, Amaian Txokiko berrikuntza, Gudarian plazako berrurbanizazioa, autobus estazio berrixa, Takologo iruko D eta E bifaseak, azoka berritzea, eta honek ez daukie partidarik, batek bez, ez da aurre ikusten soberakinetik dirurik bideratuko danik, ez da aurre ikusten mailego honekin dirurik bideratuko danik, orduan, ze pasauko da urrengo 20 urtietan proiektu guzti hauekin. Ze, karo, ez dau dirurik, udala blokeau ingo dau, udalak ez dau eukiko kapazidade ekonomikorik inbertsioetara diru nahikoa bideratzeko, ze pasauko da. Eta hori, kontutan eukita, ekonomia azkenengo urtietan goraka jundala, ez? Baina espada hori gertatzen. Nundik endu bidau, udalak, ze zerbitzu gutxitu bidau. Guk esan gauen badagoela beste finantzatzeko mota bat, beste planifikazio bat posible dala, hemen esan jakun ezetz, zehazteko 2026 urtean esalako beteko gastu araua eta horrek arazo bat eukiko zauela, azkenengo informietan ja ez da agertzen 2026an gastu araua ez dala beteko, jartzen dau bai aurre ikusten dela 26an beteko dela eta 27an dela ez dala beteko, beraz ja oztop hori berez ez da existitzuko.
Esan duten dena gaitxik, guk mailegu honen alde ezin duguin, Arrasateko udala blokeatuko dau, urrengo 20 urtetako demokrazia sekuestrau ingo dau, porque ez dau eukiko urrengo 20 urtetako udaletxiek inungo erabakitzeko ahalmenik, eta guk ez dugu kontriburu bir hortara, aurka bozkatuko dugu. Bueno, aiba hauin. Naiz eta gezur bat mila aldiz errepikatu ez da egi bihurtzen. Azkenean proiektu hauek aurrera ataratzeko kreditua eskatu behar da eta horregatik ekartzen dugu proposamen hau. Eta gainera beste administrazio batzuk, askotan Ander, zuk aipatzen dituzun beste administrazio batzuk ez digute gure herrian behar dituen inbertsioak egiten laguntzen. Eta bakarrik egin behar dugu. Hortaz, nahi duguna egiteko eta zuk aipatu duzun beste proposamenak aurrera eramateko ez dago beste aukerarik. Bosketara pasa aurretik, arriskua, kiebra, porrota, blokeoa, sekuestroa, temeridadea. Hitz horrein gainean, nik alkate bezala, lasaitasuna, gestioa eta profesionaltasuna, esango nuke, dala. Operazio importantia da, bai, danok dakigu, sorpetu behar gara, herri hau eramateko behar duen lekura. Ebak ondo esan duen bezala, nahi baldin baditu egin, alderdi sozialistak aipatutako gauzak, eta egin behar zienak, bai edo, batzuk egin ja egon beharko lirakienak, hau izan behar da, bai edo bai, teknika finantziero bakarra. Ez daukagu kontrako txostenik, alderantziz, bermea daukagu kontu hartzaietzarena, eta bermea daukagu idazkaritzarena operazio egiteko. Orduan, hemen esan dien hitz potolo horreik soberan dauzela uste dut, eta horrein gainetik, beldurra sartze horren aurrian, gonbidatuko notzueke, eta zuri Ander, beste herri batzuetan sartzen dan dirua, bai Eusko Jaurlaritzatik eta bai Diputaziotik gure herrira betortzeko, eta horrela, bai, ez tozue sekuestrauta ikusiko udalau. Eta hori esan da, positiboki, eta berriz esaten dut, arduratik, eta profesionaltasunetik eta kudeako eta honetik gaur hau onartu behar dugu, kreditu hau onartu behar dugu, hitz egin da daukagu banketxa ezberdinekin, gestioak eginak daz, eta gaur oso egun importantia izango da, berriz esaten dut, herri hau eramateko behar dan lekura eta abantzetako proiektu guzti hauetan. Orduen aurrera. Ander Garai. Beste instituzio batzuen laguntza bilatu bida. Eta esango duzu gaitxik. Ze beste instituzioetan, eta ez dut aldundian hitz egiten nabil Batzar Nagusietaz hitz egiten, Batzar Nagusiek onartzen daui aldundiaren aurrekontua. Batzar Nagusietan, gaz ordezkaturik hemen gazen lau alderdiak gehi bat. Eta ez da bloke bapes maioria daukuna. Horra, bideratu alda eta eskatu alda partida ezberdinak eta proposamen ezberdinak. Nik, esan duzu moduan, hau publiko diez eta ikusi aldozu edanak, ikusi dut eskatzen Irunerako, Iamerako dirua. Ikusi dut eskatzen dirua Iruneko rugby eta atletismoko pista. Ikusi dut eskatzen beste herri askotako proiektu ezberdinetarako dirua. Baina ez reprotxau niri beste instituzio batzuk dirua ez da zuela jartzen. Ze ez EH Bilduk, ez Podemosek Batzar Nagusietan behin bez legealdi osoan ez dauie eskatu dirurik honetarako. Behin bez. Orduan, eskatu dozue, Podemosek eskatu dozue Irunerako diru mordo bat, aldundiari, eskatu dozue Donostirako diru mordo bat, publikoa diez, proposamenak publikoak diez. Baina honetarako ez. Eta bai, landu inbida. Aurreko legealdian landu zan moduan, eta aurreko legealdian EAJ-PSOeko gobernu honek lortu zauen moduan aldunditik negoziatuta emendakin moduan Batzar Nagusietara eraman da, porque aldundiak ezaukon partidarik horretarako, baina emendakin moduan eraman zan diru partida bat kulturalarako,
Espainiako gobernutik lortu zan dirua Juan Arzamendi musika etxerako, Europatik lortu zan dirua Ekobule barrerako, eta bai, lana inda, eta bai, eta toki askotan emendakinak sartuta. Zandoten moduan kulturalakoa emendakin moduan sartu da. 3 aurrekontu bi aurrekontu onartu diez batzar nagusietan, 3. onartu, eta ez da egon emendakin bapez, eta urte guztian ez da egon ebazpen proposamen bapez, ez Iturriperako, ez la Mercezerako. Eskerrik asko. Bueno, lanketak egin die, 3 urte daramatzugu bileretan, behin eta berri edo suspendiruten duzkue bilerak, eta eskerrik asko, gaur azkena, gaur suspendiru duzkue ostiralien geuken bilera bat, dirua eskatu da, 3 urte daramatzagu dirua eskatzen, eta eskerrik asko esateagatik zer dan gertatzen dana aldundian. Hau da, EH Bilduk eskatzen duanien ez da ematen, baina zelako kasualidadea beste gobernu batzuk dauzen herrietan, zuk esandako adibidea bezala, 6 milioi euro doiaz. Baina, bueno, horri ez da nere nik adierazi nahi nauena momentu honetan. Hori, ez dut onartu behar, ze gu eskatzen ari gara eta biltzen ari gara zail ezberdinekin diputazioen. Eta saiatuko gara, eta noski saiatuko garela, eta beste herri guztiak bezala, aukera berdinetan gaudela uste dugu, baina ematen dau ezetz. Gaur-gaurkoz, ebak esan duen bezala, bakarrik egin behar dugu hau. Zez guk eskatu geike, baina zuek ere bai, Zue arrasate arrasari, Eta zue gobernetan duzue. Bertan. Bai diputazioen eta bai Eusko Jaurlaritzan. Baita Espainian be. Orduen, gure lana da, bai, egiten ari gara, bai. Baina zuena be bai. Nahi baldin badozue halako kreditua ez eskatzea, hor daukatzue, zuen aukera da. Baina bixen bitxartien bakarrigaz. Eta bakarrik egoteko eta erueteko berriz esaten dut egiteko gure gobernu planean dazen proiektuak eta egingo ditugunak, zezuk esaten duzu ezetz, baina egingo ditugu eta gure proiektuak gaur-gaurkoz gobernu planean die proiektuak, ez obrak, ez kiroldegirako, ez amaiantzokirako, ez da bus geltokirako, zatik herritxarrai argi esan jakie bus geltokia ez dugula aurre ikusiko plan generala aldatu arte, eta hori esan jakie, proiektuak egingo die. Noski baietz, eta inbertsiorako dirua egongo da, ez da egongo gaur-gaurkoz dauena. Hori argi dau, baina bai egongo da, diru bat, hori aurre ikusita dauelako. Eta kudeak eta hau egin delako zentzuz eta berriz esaten dut profesionaltasunez. Orduen, hau esan da, animatzen zaitxuet, gurekin batera, kanpo finantziazioa ekartzera. Zue gobernatzen duzuen lekuetatik. Eta hau esan da, guazen moskatzera. Epe luzerako kreditu erakita bat banku mailego kontratu bidez, kontratatzeko espedientea eta lehiaketa agindu behar duten agiriak onartzeko proposamenaren alde, proposamenaren aurka, 13 baiezko eta 7 ezezko. Bale, 5. puntua. Alkatearen erabakien berri ematea. Eta 6. puntua, galdezkaerak. Galdezkaeraren badau? Ez? Nik bakarrik esatea Errepublikaren eguna dela, eta hori aipatzea, pleno hontan azkenean ez dugu aipatu, eta hola, askar. Gora Euskal Errepublika. Hori da. Zale, eskerrik asko da, noi.